Zuek seme bat daukazuen gurasoak zarete. Gaur, zuen semeak esan dizue, gonarekin joan nahi duela eskolara. Zuk oiane, ez diozu garrantzia gehiegirik eman, joan dadila gonarekin nahi baldin badu. Zuk Iñaki ordea, ez duzu horren argi ikusten. Tripa barruan zebilenetik, zebilen nahiko aldrebez, ta erditzeko momentu hartan txe, buruatxak jarri trabez, baina mutila maitagarria, eta polita da berez. Aita santuak ipintzen badu, ateoek zergaitik ez. Naiz eta berak nahi duen hori, egitea dugun sorte. Nik eskolara hola bidali, oiane posible ote. Gaur beraren gan pentsatzen pixkat, jargaitezen zede montre. Gona batekin gelara sartu, tabarre gingo diote. Egia da bai eskolan dauka, semea kriston erronka, gona batekin praka artean, ibiltzerik ez dagota, baina neri hau gustatzen zait ba, punkia eta pasota, oberena da besteen horrek ez diola asko inporta. Naiz eta orain ez importatu, bere bizitzan barrena, horrek ekarri alizkioke mila trauma eta problema. Hankak airean eraman nahian, bera da agertu dena, baina lehenago aireatu behar genuke gizarte dena. Zuek zaharretxe batean lan egiten duzue. Gaueko ordu batak dira, eta berriro ere 12. gelako agurea ez dago bere gelan. Hirugarren aldia da aurruben jada, marroian erantzule gu izango gara. Badakit nun bota behar dugun begirada, agian joango zen Pilartxon gelara. Eske beti izan da pixkat animada, eske beti izan da pixkat animada. Gure Braulio ez dunez haizeak bidali, gauek ordu batetan bibegiak zoli. Gainera barne grina etzaio itzali, hor dabil ene lore eta ene lili, tanon zaude oiuka Pilartxo Manoli,
tan on zaude oiuka Pilartxo Manoli. Pilartxok eukiko du zerbait Manolitik, ta mutila ikustatu zaio aspalditik, baina erantzukizuna Neroni dagokit, atera behar dugu Pilartxon gelatik, nik heldu besotatik tazuk ipurditik. Nik heldu besotatik tazuk ipurditik. Baina igual errezago heldu ezkero zera. Tipoa dago indartxu morrosko gainera, eta gero bihotzez oso sentibera, hitz politak dakarzki bere min gainera, berdin heldu nahi nuke bere adinera, berdin heldu nahi nuke bere adinera. Bere adinean hola egotea nahiago, txoriari esanez gorago, gorago. Zaharretxe honekin harrituta nago, gauetan gauetan egoten da ez alda arraro, Jimilla zean baino ambiente gehiago. Jimilla zean baino ambiente gehiago. Horretan ene manes oso zuzen zaude, Gasteizen beti gaude Polo Norten pare. Zaharretxean dago ambiente alare, utz ditzagun biakor izan onak jode, Pilartxo eta biak gustora badaude, Pilartxo eta biak gustora badaude. Atzo zure azkeneko lan eguna izan zen, gaur egunero bezala seiterdietan esnatu eta altxatu zara. Gozaldu ondoren mailan geratu zara, pentsakor. Iratzargailua itzali, oetik jeiki aurrena, oi bezala pasatu naiz, ostean dutxan barrena, esnea berotu eta bertan busti madalena, gustora gozaldu egin dut, aitortzen ez dut problema. Baina zazpirak dirata, igual hori da onena, ezer ez dut egiteko eta buruan dut dema, igual ez da ainederra jubilazioarena, igual ez da ainederra jubilazioarena. Baina emaztea jeiki eginda alako baten, ta esan dit denboratik soberan gabiltza aurten,
Egun dena elkarrekin, ya ezin digu hau inorkken. Nobio garaian bezela, parkean bankuan egoten. Edo inserso bidaiak, aukera hor da izaten. Atei jaten eman, edota obrak ikusten. Ean ere ondorengoek, ere aukera hori duten. Ean ere ondorengoek, ere aukera hori duten. Bigarna beti geratzen duk atzealdean. Ez? Kasu honetan ez hainbeste ez, Euskal Herriko txartela da hor, eta nik uste hori badala nahiko sari, eh? Horrek ilusio egiten dik. Ilusio handi zitzen da, jode, la ostra, bai, bai. Aurtengo helburuetako bat hori izan duda barik, ez? Mm-hmm. Besti egaltziek min itzen da hori, ez dut ukatuko. Baina, jode, bigarrena eta ja inoz ez tokanta Euskal Herriko, eh? Eta ja gaina gizona, hogeita hamaika urtegi ditu. Eta entrenatzeko motibo asko ikiko dituko, udazkenerako. Bai, bai, batzuk. Pertsotakoak bagarrik, ba? Ez, danetik gango da. Orduan, pozik. Bai, bai, gixezan bai, bai. Nire buruekin pozik, Arantzaren bat igual bai, beren jenale batean sartu nazelako, igual. Positibotik, zerrekin geratzea aiz? Ofizioekin. Ofizioekin eta nahiko komodo sentitu nazelako momentu batzutan erantzuteko goguekin eta, ez? Segurutik joan biherrien eta aurretik pentsatako zoze bota biherrien erantzuteko impulso horrekin. Eta hori txapaketan ez darrez aizetan. Ederra eta piztia zarete. Urte batzu pasatu dira ezkondu zinetenetik eta ematen du ipuña ez dela ondo bukatuko. Dagoeneko, zuk manez, ederra, ez duzu piztikeri gehiagori jasaten. Eta zu, Oiane, piztia, jadanik ez ara horren edarzalea. Maitasun pixkat tarteka, maite minduta gaudeta, badago baina bukatu behar da. Gure lasterketa, nago zurekin aseta, benga akabo puñeta, oea beti da baitago zure ilez beteta, oea beti baitago zure ilez beteta. Piztizalea zinenez, moketa gorritik iez, ta nire ilez sendo artean, hartu zendun babe. Ta orain gabiltza nekez, nere eder nere manez. Azal leuna daukazu baina, azpian ez errez. Azal leuna daukazu baina, azpian ez errez. Benga orain zatoz de guai, maitea egon zaitez lasai, pilintxek esan zuen moduan, nik zurekin jai jai, kanpoa daukat eder bai. Baina zuk Oiane gaur ai, ez duzu eder ezer ederra eta ez duzu euki nahi, ez duzu ezer ederra eta
ez duzu eukina. Ez esageratu tira, botatzen didazu dida, enaiz ederra baina jatorra, banauzu sikira. Joango naiz baserrira, nere antzekoen erdira, ta zuk jarraitu ezazu zure silborrai begira. Ta zuk jarraitu ezazu zure silborrai begira. Gustoko begiratzea ispilua ta etxea, nire burua ederrenentzat, behingoan hartzea, baserria probatzea, bajuan ta hartu aizea, ea zer moduzkoa den asto bat enamoratzea. Ea zer moduzkoa den asto bat enamoratzea. Ba ez dut botako bimalko, naizta deitu nauzun asto, nere bizitza interesgarri ta eder dagolako, ta zu berriz ara guapo, arazorik ez da faltako, barkatu baina edertasuna ez da betirako, barkatu baina edertasuna ez da betirako. Eta oain udazkenien hori Euskal Herrikoa horrek ze sortzizu, oain digan oso goizu da, baina alegia oantxe jakin deu, baina... Ba ez dakit egia esan, orain artean ez dut lortu horre nire lekua topatzerik edo nerea egiterik, behar bada azkenengo aukera azkenengo trena, baina bueno, ez dakit, nahi zen bezalakoa joango naiz eta gustatzen bazaio jendeari ondo eta bestela... Hor konpon! Eta beste galdera bat ere, bai, lautadako bertso eskolari eskaini diozu. Bai, izen mahoa direne, pakizuzuk ere, ez hala? Nik bai, zerroi badaki eta aditu izan dizudarako luz eta zabal hitz egiten, eta maikasunez horren batik, baina aditu ez duen ari nola salduko zen dioke, nola hitz gutxiten zer den lautadako bertso eskola? Ba, familia bat ez, nik uste du bertsolari hon, bo, ni bizi izan dut nahiko bakarrik nire hasierako bertsolari bilbidea eta izan da kabia topatzea zela, ez? Ba, familia bat topatzea zela, prinsipioz ni nintzen haiei eman behar niena, irakatsi behar niena eta hori dena, baina bueno, nik uste du jaso duela emandakoa biderbi. Orduan, ba, oso pozik nago eta hor daude, bomboakin, dani animatzen. Eta Euskal Herrikoa ere etorriko dira, eta bueno, a ber, bonboak ze impresio ematen du, no? Bai, bai, oharka behar ez dira pasako. Ba, hoxe, ba, zei olako bizipozan ematen du olako mirari txikileak posibiliten, eta zorionak. Venga, eskerrik asko. Ekaizta iratxen, aipatu gabe, ez naiz joango inola, unaita oier nere txikiak, azelako merendola. Talderik gabe bakarkakoak, ez du gehiegia xola, bombo soinuak ta zuek jartzen, didazue borborka odola. Hau ere bada zuena eta lautadako bertso eskolan.